Denbora, zein bikoterena da Sevilla tiene un color especial kanta? Sevilla tiene un color especial. Zein bikote da Sevilla tiene un color especial? Para, tiene un color especial. No, no. ¿Ves tú? Ez, zu nirekin. Zu bera elapgar. Euskaraz? Ez? Euskaraz zuepa, nortu kantaten da hui Sevilla tiene un color especial bikoti, ez zelan dako izena? Esaten duen, oso bikote ezaguna da. Bai? Eta hauek izan zuten kanta bat, mundu osoan oso ezaguna Sevilla izan. tiene un color especial bikoti, zelan dako izena? Zelan dako izena? Erreka. Zabar. Erreka. ¿Cómo se llaman los de Sevilla tienen un color especial? ¿El bicote? ¿Los del río? Sevilla tiene un color especial. Bate eta hogeita hamar. A ver. Los del río. Los del río, denbora. Los del río. Bai, zuzen, los del río, oso ondo, taka bat €1. Ari nintzaien esaten, erreka, zer da erreka? Ah, vale, bueno. Río, ez dut esan, Vale. Bueno, claro, haue dia de Hannah Montana eta baizu talde, Ahora, esango diazu ez ez. €1? Ez dakit ba.